Ekarri, hemen! Ahi? Ah, ostra, ahi! Zima gauza egitezken hemen? Pino Gallego! Hau, noblia da, bai, bai, noblia, jarki lehun. Gute batik ez din behar, Bestela ere bazago nahikoa. Beno, lagunok, ba... Jarraian, taldekide berri bat aurkeztu nahi dizuet. Ez edozein moduzkoa, Sara Koza! Apa! Gabon, Sara! Gabon, Sara! Erki! Ongi dut, argi gara! Eskabat, zuen atortzeko, eh? Esan, argi eta garri. Bazen garaian eskabat, ona etortzeko. Vale. Vamos, sit down. Ia. Etzen entzun gabea, eh? Ez, aspaldi, komentatu dugu, eh? Baina, bueno, azken ian hemen deu. Kosta zaizu, baina, bueno. Kosta zaizu. Ia, amar urteta deo. Sara, elkarrekin ia, amar urteta deo. Ehi eda. Bueno, tal. Bueno, maia unune, osizu, Ikea, no... Bai. Dana, Ikeakoa da. Bai. Ahi, ez da, suekoa. Bueno, Sara, arune azalduko diguztu, mesedez, zertan da ezan zure sekzioak. Ba, esplikatu baino, nahi hogeet jazuzenen azten bagea. Ongi etorri kontrakostarriko ikusentzuleak atal berri honetara. Munduan gertatzen diren gauza arraroak ezagutu eta haien zergatiak argituko ditugu. Baina lehenik eta behin, lehiakideak aurkeztuko ditut. Nere Eskubita, Jon Plazaola eta Xabier Euskitze! Yeba! Nere Ezberreta, Angel Alkain eta Iker Galartza! Yeba! Bueno, ikusten zuen mai gaine lau pulsadore euskuzuela, ezta? Bai. Ezken teknologia. Bai, akikoak. Akikoak edo Leroi Merlin olagon bat. Ba, itzeiteko txanda eskatzeko, honi hemen barko diozue. Bale. Eta bakoitzari soinu berezi bat jarri dugu, jendeak jakin dezan nork itzein behar duen. Bozina bat edo. Ah, bueno, hori ikusiko dugu, probatuko dugu. Zure erekin esiko ba. Nerea? Eman. Hunkixin! Hunkixin! Aproposa! Aproposa! A ver, nerea probatuko dugu? Ez, bain, galartzak, venga. Galartzak, a ver, ba. Zer da! Indio jarra! Indio jarra! Claro! Indio jarra! No, no, no! Gusta usai! A ver, ba! Abogado! Robert De Niro! Abogado! Robert De Niro, ve película hortan! A ver, beste bat! Abogado! Indio jarra berriz! Bai! Aurrea, hasiko da. Lehenengo argazkia jarriko izuet. Sartu argazkia eta ea nork esaten didan zer gertatu zaio neska honi. Nio! Larri da, gaxua. Neska honi? Bai. Ja, ni. Honi zer gertatu zaio? Oze, zaio gertatu. Bueno, askotan... Txinan autosetan eta kalifazia tope jartzeu egin. Eta igual buru atea horretik. Obestela patu behaldein nahizula. Erdie patu dula, orduan erdie barrun da erdie gamboa. Kontuatu eta, gaua! Ni badiat beste bertxio bat. Adios. A ver. Bota. Hunkixin! Nire bertxioa dok horrek velozista urpegia, zaukak neska horrek. Baina? Dai. Hoi presak abizidu. Eta velozistek bagizu, zer egiten duzuen? Zer egiten duzen. Egiten dugun. Ez, ni velozista, precisamente. Ez, iaiz fondista. Fondista, nau. Beti buru aurretik. Tak! No, el muga, jatzen. Eta buru harapatu zion. Ega, zeharra, Botaka igual inaizian. Nere teoria. Botaka igual inaizian. Eta poltsik ez. Poltsik ez. Ata buruetan. Txofer! Txustu. Litekena. Bueno, ez da gaizki ondo. Azte gondo, bigarren argazkia. Urrengoak nola baita esateko musikarekin zer ikusia du. Txartu. Bale. Nio? Eman. Abogado! Tipo honi gertatzen zaio, nik usteet, argazkia berriro jartzen badute mesedez, tipo horrei, gaita ahotik kenduta ere,
aurpegi berdina geldituko zaiola. Berezkoa dula, hola. Hau gaiterua ematen du, baina hau ez da, berez ez da gaiterua. Hau saskibaloi jokalaria da, Georgios Papadopoulos. Eta honen herrian bapaten hola deskuidon gelditzen baldin badia jamon jorka gabe eta ez dago probleme, porque hortikan lontxak eta gramo gaita lehizke, estratikan. Dikanare, nik... Hola. Nik guztu ekosiko nuke, hoi autobusetik atera nahian, nengo txilo zera buru horregi. Atia ezin itxi. Fernando Alonso daukala lepo handia. Horre, pai. Gaina hoi modan etxeokoa, sekreto iberiko jateana. Esan da partida. Sekreto iberiko, batek agorre. Guanden aprotxetze baita. Ben, ben, ben. Iru gara nabrazkia. A ver. Barrua, txartu. A ver. Apa, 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 txe. Luzea gainea, hui urrungo azte gomotu. A ver, platero, botazak, platero. Este paso. Apotatzen txe. Apotatzen txe. Osa, argita garbi dao. Bai. Bakizue, emakumeak, bueno, etxeko handriak, gara bateko zek. Astero, astero, pelukeria jute dela eta askotan hause pasatzea. Hainbeste ordu pasatzea pelukerin, ateatzeako ebi astela eta hause, Carrefourreko. Carrefourreko poltsak. Bai, Tolosan Carrefourreko poltsak ez dituk asko ikusten, baina bai, holaxe. Nein egon ere pasa izan zaiako, eh? Bai, bai, bai. Baina, jari izan, bai, eh? Horrazkera ez nahaztea gati. Oidek. Horrazkera ez nahaztea gati. Ondo, ondo. Iritzeiko. Poltsu, eos egazetako balik, eh? Basura ateatzeko, buru gartzeko. Basura egitzea esateken, basura egitzea esateken. Gainera, egitea, egitea, eman bartzaiola. Abogado, abogado, txiko. Gainera, esan behar dago, bidegorritan eta asko ikusten die, holako handrak. Baina, inamateue haiek eramaten due, poltsa, zira, kangurua, ez gero, Brinonera bihurtzen da noi, eta dorsala bakarri falta zaila. Gute jarakoan bide horrein karrera bat. Normalen gonakin gainea, gero, zapatilak eta gona. Eta kiroleiteko zapatila txurikin. Eta galtzer dire txurik, marrak gorri eta beltzakin. Raketa bare bat egin. Dunlop. Zuk look countrya ekarri duzu, eh? Bai, gaurkoan bai, ara tokatu da. Ba. Urrengoan igual poltsakin etorriko naiz. Urren azaldin etorri. Bueno, venga, ba. Urrengo argazkia. Astuan, astuan, astuan. Urrengoan euskara azterketa bat ikusiko duzue. Bueno, euskarazko azterketa bat. Bai. Jaietara etorriko balitz, zuk ura etxera urbilduko zinozuke. Zinozuke! Baina, oi, ondo, ondo, no? Belarria ez dugu ezkimatu. Ikoi onartu ingo nuke, profesoria banitz. Ona, egau, zinozuke. Azkenean, behira, zinozuke eta Euskal Adiz laguntzailearen arteko harremana nola deskubritu dugun, eta gero gainera esango dute, Sintxan oso eragin txarra dela gure semea labaintzat. Ezpa! Urrena morri zigaletu behar zigo. Japon ezat euskaren arteko lotura. Aragi egosila. Nik behin, bai, hoi kontatuko hit. Aragi egosila dek judoko llabe baten izena. Abai? Aragi egosila. Ba, ben, benetan. Hombre, aragi egosila, ez baina, ara egosila. Ara egosila. Zabatu zehuzedek, bai, kurioso. Morrisi galtuko zio, hori? Galtuko zio, morrisi. Honek, otadik ikusi balua esango zen, ez da korrektoa. Ez da korrektoa. Ez da korrektoa. Ez da korrektoa. Tira ba, urrengo eta azkeneko argazkia. Bota, argazki horri zati bat falta zaio. Zuen ustez, hori ikusita, zeri begira ari dira, gizon horiek? Neu botako du. Hunkixin! Hunkixin! Ados, jaun Andreo, ados! Hauek... Bistan da, goseak amorratzen daudela, eta ogitartekoren bat edo ikusi dute. Posible da. Nik uste tola da honak. Bai, horre, ezkerra aldea basitxan da tola... ETV-ko programa zibira da hola. Atzerko biote du noi, hoi haide kontrako estarria ikusten, eta ez dik postik entein. Eta hola zeok. Abogado! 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 Ez, hauek gelditu itxukola, aurpegi horrekin, Behobiako Xabier Euskitzen marka ikusita gero. Ordu eta hoita mazik. Sekulako, bestela abailako esalako. Ez, datorren urtekoarekin geratuko dituko horrela ikusiko. Ia, ikus dezagun zere begira ari diren. Zeri begira. Mika! Zer da hori?
Bargazki hau Papua Ginea Berriko hiriburuan Jaiapurako merkatuan 2009an egindakoa da. Eta bertan kondoi baten erabilpenaren erakustaldi ikusten ari da argazkiko. Kondoi baten erabilpenaren ze iruditzen? Ordura arte sekula ikusi gabe ez da. Sekula ikusi gabe. Kondoi bat zertzen etzekiten hoiek? Ni izugarria. Horratu zeo pa hoi. Claro. Arantxa Kirogak ikusteko moduko. Ordun, ordun. Oikin batea. Hala, hoiek pentsatuko dute buruan Carrefourko poltsa baino celebreagoa ez aldatu. Arrazoia, iega dira. Bueno, mutiak, ba gaurkoz, bukatu dira argazkiak. Oso, no, earki pasen. Aizu, earki ikusiaten. Aizu, ba, xarazu, baldakizu honek zer esan nahi duen. Hunkixin. Hunkixin, ongi etorri kontrako ez da bira. Hunkixin.